eta eskerrik asko etortzeagatik gure ekintzan berri emateko asmoz. Badira 19 urte, Lazkaon Euskal Liburu eta Disko Azoka antolatzen hasi ginela, urtero abenduan, eta liburuz gain CD-ak eta diskoak eta jolasak eta hainbat material eskaintzen ditugu. Azoka hontan, goierritarrei azken argitalpenen berri emana izaten diegu, argitalpenen berri eman eta deskontuarekin erosteko aukera eskaini. Elkarlana, hainbeste lan ematen duen eta hainbeste kostatzen zaigun elkarlanean hasi ginen iaz, lazkautarrok Ataundarrekin. Esperientzia ona izan duen eta aurten beste pauso bat ematea erabaki dugu. Lazkao, Ataun eta Segura, 3 herrien arteko elkarlana. Bi begi gitxita behizte sartu behar bete-beten azoka antolatzeko asmoa. Hauten, aia gauzon, gero zaitasun guztiekin, aia dano bat egun gelditzen dan, eta ere luzea eta guztu aia ezkeno gauzoa, baina garri jarri dugu, ere guztiak zabaldu behar dugu kultur eskaintza hau, eta hauten aia mugea azokatik. Eguratik begiratuta, eska bat, Ataungo Lazkauka ezagutzen ginduen, eta Ataungoa ikusirik animatu ginen nolako proba bat egiten dugun, eta Elorri kultur elkartea, gaztea zehamala da, eta hitz edo irri euskera, zelkarri euskera taldeko, eta udalaren laguntzarekin nolabait zuek orainak egin dezuena antolatzeko asmoa egin duen, ezta? Gehien bat guk ere egin duen hori, liburua edo euskeraz edo euskaldunek nolabait urtean zehar eta sortzen duen lana herritarrei gerturatu, ezta? Eta, ikusiko dugu, behar bada nola gauzatzen den hori, ostira larun bat eta igande tarte hortan, baina gehien bat hori nahi dugu, bai liburu eta musika, herritar guztie ezagutzea eman, eta bide batez ere, seguran aurten egingo dugunez, beste batzuk ere animatu daitezen, bai Zeramaldera, Zerain, Mutiloa eta guzti horiek ere bereziki konbidatuko ditugu. Azpimarratu, 15% deskontua izango dutela produktu guztiak, eta antzarrek, otxoek eta zopajalek antolatutako azokak egingo aldigu goierritar guztioi.